Kaixo eta ongi etorri jakindunera, gaur sustantzia kimikoen doitzea ikasiko dugu. Hasteko, erreakzio kimiko batean, hau da adibide bat, ezkerrean beti erreaktiboak daude eta eskuman beti produktuak. Erreaktiboak beti bat edo gehiago izan daitezke eta erreaktiboak erreakzionatzen dute elkarren artean produktuak emateko. Gezi hau, reakzio kimikoaren noranzkoa adierazten du beti erreaktibetatik produktuetara izango daira. Gero, parentesi artean, hemen ikuste daitekenez, sustantzien egoera fisikoa adierazten da. Egoera fisikoak lau izan daitezke kimikan. S solido, L likido, G gas eta aku urdi soluzioa. Beti, parentesi artean, sustantzia baten ostean jarri berdena. Orain, reakzio kimikoak doitzeko, doitzea, berez, erreaktiboetan atomo kopuru berdina egon behar da, eta produktutan ere. N atomo berdina egon behar da ezkerrean eta eskuman. H atomo kopuru berdina egon behar da ezkerrean eta eskuman. Hau da doitzea. Doitzea burutzeko koefiziente estequiometrikoak kokatu behar dira reakzioan. Hau adibide bat eginda da, non ja doituta dagoen erreakzioa. Kasu honetan, erreaktiboetan ezkerrean dauzkagu. Bi nitrogeno atomo, N2, orduan, bi N atomo, eta 3H2, 3 bider bi, 6 hidrogeno atomo. Eta aldiz, produktuetan eskuman daukagu bi N atomo ere, bi N, eta 6 H atomo. Bi bider H2, bi bider iru, 6 H atomo. Orduan, erreakzioa doituta dago ja da. Bi N, 6H eta 6H. Orain, doitze prozesu hau adibide batzuetan ikusiko dugu. A atalean, hoberena da, erreakzio kimikoetan, ezkerretatik eskumatara hastea doitzen. Orduan, hasteko zinka ZN, daukagu hemen bat, eta hemen beste bat. Orduan hau ez da ikutu behar. Momentuz. Gero, H daukagu hemen H bat, eta hemen HB. Daukagu H bat, eta hemen bi H. Orduan, hau doitu barko litzateke, eta orduan hemen bi bat jarriko genuk. Orain, bi H eta bi H dauzkaguia. Gero, jarraian, CL, bi bider CL bat, bi CL. Eta hemen daukagu CL bi. Bi CL ere. Orduan hau ere, ja doituta egongo litzateke guztiz. Daudelako atomo guztiak doituta. Orain, B atala. B atalean, hasteko hemen H bat daukagu. Eta hemen bi H. Eta beste aldean dauzkagu bi H. Orduan, adibidez, hemen bi bat jarriz, eukiko genituzke. Hemen bi H, gehi bi H hemen, lau H. Orduan, hemen beste lau H eukitzeko bider bi egingo genuke. Bi bider bi, lau. Orduan H-ak badaude doituta. Gero, kloroa CL, hemen bi CL, eta hemen ere bi CL daukagu. Orduan hau ere ez da ikutu behar. Gero, magnesioa, hemen daukagu magnesio bat, eta hemen beste bat orduan ez da ikutu behar ere. Eta azkenik, oxigenoa gelditzen zaigu, hemen O bi daukagu, eta hemen bi bidero ere bio. Orduan hau ere ez da ikutu behar eta reakzioa doituta egongo litzateke ja. Z atala, lehenik C2, orduan iru C daukagu, eta hemen daukagu bat. Orduan, hau doitzeko hemen, iru bat jarriko genuke. Orain ja, iru C eta iru C. Urrengoa, H sortzi, sortzi hidrogeno dauzkagu, eta hemen dauzkagu bi. Orduan, sortzi gelditzeko ere alde honetan, bider lau. Lau bider bi, sortzi. Eta azkenik, oxigenoa gelditzen zaigu, hemen daukagu bi oxigeno, eta hemen iru bider bi, sei. Gehi, lau oxigeno hauek, amar. Beraz, hemen amar egon bar dira ere. Amar ukitzeko, bider bost eginez, bost bider bi, amar oxigeno, eta egongo litzateke reakzio guztia doituta. Urrengoa. De atala, hasteko, N bi daukagu, bi N, eta hemen N bat. Orduan, bi ukitzeko, bider bi eginez, bi N daukagu. Eta hau ere, doituta egongo litzateke, N bi eta bi N. Gero, oxigenoa, daukagu hemen, bost oxigeno, gehi bat, sei. Eta aldiz, alde honetan daukagu bi bider iru, sei ere, orduan hau ere, ez da ikutu behar. Eta azkenik gelditzen zaigu hidrogenoa, hemen daukagu bi hidrogeno, eta hemen bi bider H, bi ere. Orduan, erreakzioa doituta egongo litzateke ja. Eta azkenik, atala, daukagu hemen karbono bat, eta hemen beste bat. Orduan hau, ez da ikutu behar momentuz. Gero, oxigenoa daukagu hemen bat, gehi bi, iru. Eta hemen daukagu bi. Orduan hemen, bi atala egin daiteke. Egin daiteke bat biren eginez honi, horrela, bat bider bi, zati bi bat, orduan hemen bat oxigeno, eta hemen gehi bat, bi. Eta hemen bi daude, orduan horrela doituta egongo litzateke. Edo ere egin daitekena da, erreakzioa berdiz.
jarriz, egin dezakeguna da, beste koefiziente estequiometriko handiagoetaz biderkatuz. Adibidez, bider bi eginez, hemen daukagu bi C, eta hemen C bat, orduan, bi jarri. Bi C, bi. Osa, bi C dauzkagu, eta hemen bi C, ere bi C. Orduan, hau ondo. Eta gero, oxigenoak begiratuz, bi bidero, bio. Gehi bi, lau. Hemen, lau oxigeno, lau. Eta hemen, bi bider bi ere lau. Orduan, horrela ere eukiko ditzateke. Osa, egongo litzateke ondo, erreakzioa. Bale, eta izan da guztia gogoratu, sare sozialetan eta web orrialdean jarraitu jakindun.